Eduketa formatu berrien sekuentzian proiektu berritzaile bat aurkeztea tokatu zaigu, hau da, zerotik hasita. Eta guk erabaki genuen aplikazio berritzaile bat egitea modan oinarrituta. Saiatu ginen pizka bat gure adinean sortzen den arazo bateri edo hutsune bati konponbidea ematen edo hutsune bat betetzen, ezta? Eta ikusi genuen denok komunean genuen zerbait izan zela online erosketak egiterakoan ez gaudela oso ziur gure neurriak aukeratzerako orduan. Pentsatu duguna izan da egitea probagailu virtual bat, non zure gorputzaren araberako avatarra sortu aldezakezun. Eta aukera izango da, igual sorbaldan jarrita mugikorra, pi bat agertuko da, eta gero pasatuko da beste aldera, beste pi bat, eta gero aplikazioan agertuko da sorbalda batetik bestera zelako neurriak dituen, gero igual jertze bate aukeratzerakoan eta avatarrean ipintzerakoan zelan geratzen den ikusteko. Eta probagailu virtual hori egongo da egokituta gehiago denda lokaletara, denda inkomertzializatuekin ez dugu egin izan nahi. Orduan, gure aplikazio honetan aurkitu ahal izango dituzue zuen herrietako dendak eta bertan erosi ahal izango duzue. Esan bezala, etxetik mugitu gabe arropa frogatuta. Sekuentziaren baitan, Jorge, kreatibiteko enpresaren sortzailea etorri zen bilera bat emateko, eta bertan azaldu zigun errealitatearen kontzeptuak zeintzuk ziren eta aukera eman zigun ere frogatzeko. Eta bertan oso interesgarria iruditu zitzaigun emandako informazioa, eman zigun informazioa avatarra egiteko ordura, eta baita nola digitalizatu ahal genuen objektuak eta pertsonak zeinbat aplikazioen bidez. Niri pertsonalki proiektu honetatik gehien gustatu zaidana izan da nire buruan zegoen ideia bat aurrera eraman ahal izatea taldearekin batera. Lehen ez genekien irudeko avatarra sortzen eta orain lortu dugu, zaila izan da prozesua, baina lortu dugu irudeko avatarra sortzea eta oso pozik gaude.